Bai, rompiolar moduen da, eta babesten duela familia eta... Bueno, oso da. Bueno. Oaña zorionak. Zorionak Maritxo, zorionak zekin. Zaitugu espero, kantari, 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 zorionak gure Maritxuri. Eta egun honak lehengo dan hori, gu orain hemen gatoz, zu gaur Maritxuri. Ostasuna ekarriz, zure egunari, egun da bat zorion, gure Maritxuri. Egun da bat zorion, gure Maritxuri.